Eta egunero legez, elkarrizketaren tarteari lehiorik godi gurein, eta horretarako EH Bilduko koordinatzaia arna dute dauko gurekin, ongi etorri. Mila esker, non bida pena gatik. Bueno, lehenik eta behin, testu inguru zailen murgilduta gaude, Euskal Herrian eta mundu osoan, eta lehenik eta behin, egoeraren radiografia bat eskatu nahiko nizuke. Bueno, nik ustot, Euskal Herria Bilduk azken hilabete luzeetan egoeraren inguruan konpartitu egin dula bere hausnarketa jendearekin, ez? Gu beste egunean esaten genuen jendea tratatu behar dela den bezala, heldua eta arduratsua, eta beraz, uste dugu, jendeari esan bartzaiola arazoa zein dan eta ze momentutan gauden, ez? Ni goratzen dut, pandemia hasi zenean, bueno, izan ginela lehenak, esan ez hau etzela gripe arrunt bat, serio hartu behartzela, gogoratzen dute hauteskundeak bertan bera usteko planteamendu egin genula, eta gero gu sensazio batekin ibili ginen lehenengo olatu hori, ez? Alde batetik eskatu genituen neurri zorrotzak, uste dugu neurri zorrotzak hartu behar direla COVID-aren aurka, eta aldi berean esan genuen konfinamendua aprobetsatu behar zela etxeko lanak egiteko, ez? Eta guk jarraitzen dugu pentsatzen, autoridade publikoak, ez bakarrik hiru probintzietan, baitaren Nafarroan, agian Nafarroan beste erabatetara, baina orokorrean berandu ibili direla neurriak hartzeko eta gero aldiz nolabait ere desaskalada egiteko oso azkar ibili direla. Eta horrek ekarri gaitu berriz ere egoera oso larri batetara. Datuak oso txarrak dira, kutsadura mailak oso altuak dira, hospitalizazioak gero eta handiagoak dira, gero eta gehiago dira, eta horre jartzen gaitu berriz ere, nolabait ere, goera larri baten aurrean. Horren aurrean esaten duguna da, lehenik gogoratzen dugu, bueno, guk esan genuen, konfinamendu bat baino txarragoa izango liateke bigarren konfinamendu bat, eta horretara goaz. Eta tardatzen ari dira neurriak hartzen, baina ematen du, baina ez dela Euskal Herria Bildu, ja medikoak, autoridad zientifikoak eta esaten dutela, ez dagoela modurik hemen kutsadura komunitarioa dela, eta bat. Horren guk horrekin ondorio bat ateratzen dugu jendearekin konpartitzen duguna, ez? Eta da hemen, ez bakarrik hemen, Europa osoan, estrategia bat mantendu izan duda, eta da elkar bizitzea COVID-arekin eta virusarekin. Horrek onurak ekarriko gintuen, nolabait ere osasun mailan kontrolpean edukita eta ekonomia mailan. Eta bata eta bestea gaizki daude, beraz, estrategia horrek ez du funtzionatzen. Hemendik aurrera jendeari esan bartzaiona da, neurriak hartu behar dira bai, baina neurriak ezin daitezke izan bakarrik restriktiboak. Hemen asko hitz egiten da mobilidadeaz, ostalaritzaz eta bar, ondo dago, neurriak hartu beharko dira, baina hemen eztabaida bat nola baitere lapurtu nahi digute, eta da. Eta zer egin dugu rastreatzaileekin, zenbat kontratatu ditugu, zer egin dugu osasun gintzarekin, zenbat inbertitu dugu, zer motatako APP-a manejatzen dugu trazabilidadea egiteko, eta beraz, berriz ere, bagoaz, lehengo eztabaidara, eta da, zen neurri hartzen ditugu, egoera honi aurre egiteko, ez bakarri termino sanitarietan, baizik eta baita ere termino ekonomiko eta sozialetan. Neurriak aipatuta, gaurkoan labia bilduko da, itxura guztien arabera neurri murriztatzaile berriak planteatuko dira, baina aipatu duzu, bigarren etxealdi batetara goazela, gaurko bileratik atera daitekena astrenera bitarteko neurriak izango dira, eta astrenean Espainiako gobernuak alarma egoera berrian etxealdiak baimentzen baldin baditu bestelako agertokira joan guinateke? Nik ez dut nolabait ere futurible iburuz hitz egin nahi, baina nik galdera arrun bat egite jo jendeari, ez? Estatu frantsesean, Portugalen, Alemanian, Gran Bretañan, neurriak hartu baldin badituzte, zer eramaten gaitu pentsatzera hemen ez dira hartuko. Ez da logikoa, eta ez da logikoa gainera, guk zifrak Ego Euskal Herrian asko ze kaskarragoak ditugunean. Bordun, hori etorriko da. Afera da, hori etortzen badin bada sektore batzuk oso kaltetuak izango dira. Ostalaritza, komertzio txikia, eta bar. Zer egingo dugu sektore ekonomikoiek sustengatzeko. Bigarrenik, Osakidetza edo Osasunbideko langileekin hitz egiten baduzu, estresa oso handia da, nekadura oso handia da. Eta beraz, oso izutuak daude bigarren olatu honekin. Horren, ze motatako inbertsio ekonomikoak egingo ditugu, ze motatako inbertsio publikoak egingo ditugu, berriz ere honi aurre egiteko eta gauza txukun egiteko. Eta gero eta urgentia gehiago duen neurri bat, eta da. Zer ikasi dugu? Eta orain fase honi aurre egiteko inbertsio publikoa behar dira, arrastatzaia behar dira, APP-a behar dira, neurri zorrotzak hartu behar dira,
hori ondo dago, baina gero berriz ere tokatzen zaigunean neurriak errela jatzea, ekonomiaren mesedetan eta osasunaren mesedetan, porque osasun mentalare zaindu behar da eta jendea txikituta dago, ea zerbait ikasi dugun eta beraz egiten dugun hori, egin behar den bezala, zorroz. Eta ez, nolabait ere, pues, udaran ikusi genuen, ba, bueno, nik grabatuta daukat Urkullu eta Revillaren arteko argazki famatu hori. Ark ematen du nolabait ere, ba, eta simbolizatzen du zertan gebiltzaten. Eta ordun, horrek ekarri gaitu onera. Ordun, arduradunak beraiek dira. Urte eta murrizketak egin dituztenak eta segituan atera gintuztenak konfinamendutik esan ez hau gaindituta zegoela. Pues bueno, ez dago gaindituta. Orain, osasungintza termino kolektiboan eta ekonomia gaizki daukan. Bai, zentzu horretan aurrekontuei begirako proposamenetan batetik gastu publikoa handitzea, aipatu zu moduan, beste rastreadoreak, aplikazioak eta bestelako kontratazioekin, eta bigarrenik kaltetuen ateratzen diren eta bigarren balizko bigarren etxealdi batekin oso ukituta geratuko liratezken hiru sektoren kakotxarteko erreskatea edo behintzat neurri ba bueno, nolabait esaterren paliatiboak aplikatzea. Eske orain arte hartu, guk esaten dugu, neurriak, osea, hau ez da broma bat, jendea hiltzen ari da. Ni badakit jende asko pentsatzen dula, hau nolabait ere exagerazio bat dela. Ni gonbidatzen, nik eukiritu lagunak uzitan. Eta ezautzen dut langileak uzitan lan egiten dute, tarduradunak ere bai. Ez da broma bat, osea, jendea hiltzen ari da. Eta zentzu horretan, hart dezagun kontzientzia horretaz, hau da, neurriak hartu behar dira, eta neurriak zorrotzak izan behar dira. Ados gaude horrekin, zer gertatzen ari da? Autoridade publikoaren partetik ikusten duguna da neurriak soilik restriktiboa direla. Eta ez dutela memoria ekonomikorik. Hau da, maskarilla jartzea doain ateratzen zaio autoridade publikoei, zati guk ordaintza ditugulako maskarilla ere. Jendea beratzitan etxea eramatea hori doain ateratzen da. Osea, gu hori gobernuak eta autoridadeak ez dute. Eta nun daude memoria ekonomikoa dituzten neurriak. Hau da, rastreatzaileen kontratazioak, medikoen kontratazioak, prekariadeakin bukatzea osasun gintzan eta osasun bidean. Oie behar ditugu orain, eta esan, ostalaritza itxi behar balin bada, norbaite jarri behar du horrekin batera, bigarren neurri bat, eta da, nola sustengatuko ditugu bere langileak. Eta hori da, memoria ekonomikoa behar duen zerbait. Atzo, hiru probintzetako ostalaritza elkarteek esaten zuten, uste dut, gaizki ez balin banago, 188 milioi behar direla horretarako. Bueno, hori diru asko da, eta seguraski ez tabaidatu daiteke. Baina, kontxo, herri honetan beste gauza batzutan, hori baina asko zehiago gastatzen ari dira. Bakarrik Donostiko metroan, eta hor esan behar da, egoera larria baldin bada ere, brometarako ere, erumorerako ere behar da, tartetxo bat, ez? Horren deskubritu dute, kontxaren ondoan ondarra dagola, ez? Eta horrek doblatu egiten duela aurrekontua. Kontxu, pues hauek oso gestore honak izango dira, baina aurkikuntza izugarriak egite dituzte. Nun jendeak zer ikusten du? Ikusten duena da, abedura handiko trenerako kilometroko 40 milioi gastatzen dira, kilometroko, ero gehiago, eta gero sobrekosteak kontatu gabe, eta gero mantenuak kontatu gabe. Ikusten du, Donostia metrorako nolabait ere doblatu egiten dela aurrekontua, ez? Eta gero, ostalaritzarako ez dagoela, horrek jendea sarrera eramaten du. Eta ez du demagogia egin nahi, eh? Ez dut ere esan nahi, hemendik entzen, ez, baina jendearen eskalara ez badugu hitz egiten, eta ez baditugu neurriak hartzen, ba, arazoak egiko ditugu. Orduan, memoria ekonomikoa dituzten neurria behar ditugu. Eta horiek dira justo hartzen ez direnak. Bai, izurriak demostratu duen beste elementuetako bat, eta ez horiek gurean, bezik eta mundu mailan izan da, batetik, estatu nazioen indartzea, eta gureari dagokionean marko autonomikoaren mugak. Dudari gabe, nik, bueno, itzaldietan eta eztabaidetan hau planteatzen dut etengabean, ez? Nork ez dugu horatzen orain dela 20 eta 25 urte esaten zigutela, bueno, globalizazioak, Europar batasunak, agerian uzten zula independentismoak ez zuela inongo zentzurik, gogoratzen zelaten, nola esaten ziguten ez dira mugarik egongo, ez dira estaturik egongo, hori aro hori bukatu da. Bueno, etorri da pandemia bat eta ikusi dugu estatu bakoitzak berea egiten. Piratan historia bat bezala, bueno, bere Singapurreko portuan bata besteari gauzan lapurtzen, ora, diruarekin, nik eramaten du barko hau, ni behar ditu balako epiak, eta hori da esan da historia. Eta horrez zer ekarri du? Ekarri du estatuaren buelta.
Zein darazoa, estatuaren buelta hori, toki askotan eskuin muturraren eskutik dator. Eta hor eskerrak nik uste badugula erronka bat. Baina garbi dagoena da, euskaldunok ez badaukagu estatu bat, bazailago ditugu neurriak hartzea gure jendea babesteko. Tapia andereak hiru probintzietan esan zuen beste egunean. Segurazki euskaldunak Europan egongo baginateke fondo gehiago egiko nituzke. Eta horrela da, diru gehiago egiko nituzke. Horretarako estatu bat izan beharrera. Bestela ez dago beste modurik, ez? Orduan, nik uste dut bueltan datorra estatua. Ezkerrak eta ezker independentista daukagun erronka da estatuaren behar hori lotzea ez batzu planteatzen duten ikur nazionalista eskubitarrekin, baizik eta jendearen beharrekin. Jendeak ulertzeko, osea, nola da posible gu euskaldunak hainbat gauza egin ditugunak, herri sena daukagunak, herri honekiko nolabait ere, bueno, satisfazio handia daukagunak, arrokeri gabe arro gaudenak, ez? Kooperatibak egin ditugunak, herri mugimendu izugarria, telebistak antolatu ditugunak, denetarik egin dugunak, neurri bat hartzeko eta da, bueno, jendea etxean utzi behar da, ero beratzitan etxean joan behar da, Madrileri baimena eskatu behar diogu, horrek ze zentzu daka. Eta nik horrekin aldarrikatzen dudana da, guk ere burujabeak izan behar dela, bestea beste ez duelako zentzurik, nola baitere, alako egoera baten aurrean, bagu, alako dependentziarik dukitzea ez. Bai, bere alalduko dio burri, baina aurretik eta marko autonomikoari buruz hitz egiten, izurriak ere areago, tendentzia batzuk areagotu ditu. Eta honen aurretik hitz egiten zen, marko autonomikoaren zutabeen birmoldaketaz edo zituzten gabezietaz hezkuntzari buruzari naiz, bai. Osasun gintzari buruz, ogasun sistema edo arkitekturari buruz, poliziari buruz, bai. Eta irrati telebistari buruz. Eta izurriaren ostean are ageriagoan geratu da. Bai, eta nik uste dut horretaz kostiente izan behar garela, eta nik erabiliko nuken konzeptua da berreskurapenarena, ez? Adibidez, esaten da, Osakidetza oso ongi baloratua dago herri honetan, eta egia da, eta hor baditugu, baliabide humano izugarriak. Baina nik uste dut, euskaldunok hiru probintzia hauetan, Nafarroaz hitz egin dezakegu ere bai, baina plantatu behar dugun estrategia da berreskurapenerako estrategia bat. Hau da, telebista etzen jaio azkenean bukatu dena izaten izateko. Naiz eta nik uste dut azken, bueno, gutxienez egunetan eta asteetan, zerbait mejoratzen ari da gutxienez euskarako kanalean, bai? Baina zertarako jaio zen. Orduan, uste dut egin behar dugun alegina dela pentsatzea, polizia zertarako jaio zen. Guiniko horatzen dut eztabaida hori. Eta poliziaren eredua zen, bueno, goratzen du PNV karai horretan esatzen Inglaterrako bobiak, herria zainduko dutenak, herria joko ez dutenak, jarri dezagun horretan daukagun tresna guztiak. Uste dut ezker independentistak plantatu behar dula horren aurrean berreskurapena, zertarako jaio ziren, zer helburukin jaio ziren, eta horretara bueltatu behar gara. Eta hori nik uste dut ezker independentistaren eskutik egin behar dela. Zeren da, gu ez ditugu tresna guzti horiek ez Nafarroan ez hiru probintzietan, Espainiako eredu kaskar bati nola baitere kopia egiteko. Beste gauza batetarako planteatu ziren garai haietan ere bai. Eta nik uste dut guk eman behar digula zentzua horri berreskurapen estrategia baten bidez. Hau da, Osakidetza izan behar da, eta osasun bide, gure jendea zaintzen duen sistema publiko potente bat. Arro egongo gaitezkena. Telebista izan behar da, telebista nazional bat, publikoa harinez, telebista publikoa. Telebista nazional bat, euskararekiko, norabaitere, kompromisoa duena, herriarekiko kompromisoa duena. Eta horrela ingo nuke guztiekin. Eta nik uste dut hori tokatzen zaigula egitea. Testuinguruak ere arrisku batzu ditu, eta aipatu duzu, ezker independentistaren erronka nagusienetako bat elementu materialak eta elementu nazionalak elkarlotzea duela, baina arriskua ere egon badago, eztabaida elementu materialetan zentratzeko, izan ere, behar handiak antzematen direlako ba, krisi ekonomiko eta sozial horretatik eratorrita. Bai, eta uste du, badaukagula bigarren arrisku bat, ez? Neurtu behar dena, eta baina soseguz aztertu behar dena, ez? Eta gehien bat nik jendeari aipamen bat egingo nioke, ez? Eta da, lasaitasun estrategikoari, osea,
gu konfiantza auki behar dugu gure indarretan, eta konfiantza gure proiektuan, eta badakigu, bueno, proiektuak ba, gora berak dituztela, zaiztasunak, kontrasanak, eta bueno, hori prozesu guztietan ematen da, ez? Bigarren arriskoa aipatzen nun, eta da, erten dirua Madrileti balin badator, pensioen igoera Madrileti balin badatoz, alarma estadua Madrilen hartzen balin badira, azkenean Madri eta estadu markoa indartu egiten da, ez? Eta hori ematen du, bueno, nolabait ere hori dela gure marko naturala. Toledoko paktoa hitz egiten da, eta mundu guztiari begira dago. Guk ez dakagu hiru probintzietan eno Nafarroan alako marko bat, guk gure sistema pentsiota hitz egiteko. Gero, posibil izango dugu egikaritzea ero ez, baina aukera batzuk egon daitezke. Hori da niretzat arazoa. Arazoa ez da Madrilen egiten duguna, bezik eta hemen egiten ez duguna, ez? Arazo nazionala, nire ustez, nik percepzio hori ere badakat, ez? Nolabait ere tensioa galdu da horretan. Ematen du, bueno, ez dagoela proiektu nazionalik, ero gutxienez, bueno, hori nolabait ere, ba, bueno, lokartze prozesu batean sartu dela, ez? Egia da, pasaren legislaturan, hiru probintzietan bederen egontzela autogobernuaren inguruko ponentzia bat, eta horren inguruan, eztabaidatu zela, ni konbentzituta nago, ez denbora luzean eredu territoriala bai gainan egon behar dela, eta eztabaida hor egongo dela. Nik badakik Katalunian hori berriz ere bai gainan egongo dela, ikusiko dugu ze moldetan. Horren esan edudana da, guk badaukagu erronka bat, eta da, jendeari nolabait ere esatea, azkenean burujabetza gauza oso simplea da, nik beti errepikatzen dut, eta da, nork zer erabakitzen dut. Eta guk esaten duguna da, guk dena erabaki nahi dugu hemen, horrekin zuek dituzuen eta guk ditugun arazoi asko zerratzago egiten digulako aurre, ez? Orduan, materialari importantzia handia eman behar zaio, baina horrekin batera uste dut gure sena nazionalare indartu egin behar dela. Eta uste dut azken urte hauetan nolabait ere ahuldu egin zaigula. Eta hori guretzat oso importantea da. Bai, eta aipatzen ari gara, beste nolako arriskuak dauden, eta momentu honetan ez da tunelaren amaiera ikusten, batetik, ba, bueno, bete-betean izurrian murgiluta gaudelako, txertoari buruz aipatzen den guztia, bai. Gero eta gehiago luzatzen ari dalako, eta testu inguru horretan eta zailtasun horietan ere monstruak sortu daitezkelako, edo elikatu daitezkelako, eta zentzuk eskagarri batzuk ere ikusi ditu kalean inkluso. Bai, nik uste hor kontuan hartu behar da, badagoela agenda bat, ez? Eta eskuin muturrak agenda hori manejatzen dula, ez? Bueno, azken adibidea da, badaudela polizia talde batzuk, konbokatoria bat egin dutena Madrien, askatasunaren izenean. Orduan, nik uste horrek balio beharko lukeela gutxienez despistatu batzuk, ez despistatzeko. Zena, badago agenda bat. Eta agenda horretan badago xede autoritario bat. Bueno, ikusiko dugu adibidez zer gertatzen den azkenean estatu batuetan. Baina estatu batuetan ikusi ditugun gauza batzuk beldurra ematekoak dira. Estatu batuetan ikusi dugu kandidato bat goizeko laute erditan, emengo goizeko laute erditan, esan ez irabazi dula eta botu gehiago ez direla kontatu behar. Karo, eredu jartzen da, demokrazian eredu jartzen den herrialde batean, alakoak ikustea, ero ikustea, milizia armatua kalean, eta, bueno, pres defendatzeko guzti horrek xede bat dauka bere atzean, eta da, bueno, ordenu mundial berri batean, estilo autoritario jartzea. Hori gertatu zaigu hemen ere bai, bueno, era episodiko batean, ez? Horregatik, beste a beste Bilduk bere reflexioa luzatu zion jendeari, da, ez despistatu, neurriak behar dira. Eztabaida ezin daiteke egin neurrien inguruan, neurriak behar dira. Badaukagulako arazo bat termino sanitarioetan, baina ez tabaide zen behar da, inbertsio publikoak, osasungintza publikoa, buru jabetza, ze motatako neurriak hartzen dira, nola ateratzen gara honetaz, eta nik horretan beti ere saiatzen naiz egiten azken apelazio bat, eta da, konfiantza dukitzari. Da, jendeari zintzaio esan, hau, eta hemendik erretzaterako gara, sakrifiziorik gabe, ez, sakrifikatu beharko gara, eta jendean ikustu prest dagoela sakrifiziorik hartzeko, ikusten bali madu plan bat, jendeak ulertzen ez duena da, autoridade publikoak gaur gauza bat esatea, bihar beste bat, oso ambiguak izatea. Osa, ni bizi izan ditut, ez da bai da, handiak herritarren artean, eta karo, jendeak pentsatzen duzu, denetaz dakizula, eta esetizu, baina, hau posile da egitea, eta azkenean, gu beronek ere, ez dakigu,
azkenean zer zen posible, zelan egin ziteken kirola, osea, autoridade publikoak mantendu behar dute. Kriterio oso garbiak, transparenteak, eta mundu guztiak ulertuko dituenak. Eta batzutan, impopularrak izango dira. Baina impopularrak izan daitezke, baina beharrezkoak. Eta hori, zuk ezin duzu politika egin, eta hori beste egunen esaten genuen pentsatuz, elektoralki horrek zer emango izunero, ez? Ez, arduradun politiko batek, jendeari egia esan behar dio. Gero okera egon daiteke, baina esan behar dio, gauza korrela daude, neurri hartu hauek hartu beharko ditugu, neurri sakrifizio bat eskatuko duze, baina hau egiteko da. Alik eta lehenbailen ateratzeko da, eta gainera, kaltetuak diren sektoreak sustengatuko ditugu. Eta nik uste hori dela faltan botatzen dena. Bai, berra da faltan botatzen den beste elementu bat da, alderdi nagusien arteko akordioak. Bai, badakite, eta, bueno, badute pertsona bat, ni mendian beti gurutzatzen izena berarekin eta esaten dira, baina, jo, buk ez dugu lertzen zeratik etzaten jartzen ados, ez? Eta ni beti gauza bera esaten dira, zuzure zen alabekin beti ados jartzen zera. Eta maite dituzu, eh? Gure kasuan ez dago maitasunik, kagotzen artean, ez? Orduan, zare dut, ni bai ulertzen dut, alako egoera, alarma egoera baten aurrean, politika bestera batetara egin beharko zela, ez? Eta guk hori demandatu dugu, adibidez, guk ez dugu ulertzen, zerraitik ez dago, ez dauden bi mai, Nafarroan eta EAen, nun gauden enpresariak, unibertsitateak, gazte mugimendua, instituzioak, alderdi politikoak, hitz egiten honetaz. Gu neurriak enteratuko gara, oza, gu bigarren indar politikoa gara Gasteizko parlamentuan. Gu Urkulluk eta bate gobernuak hartu dituzten neurriak enteratuko gara, zuek enteratzen zareten momentu berean, oza, publiko egiten duenean. Horrek gobernantza eredu bat adierazten du guk ez duguna maite, oza, irutzen zaigu nola baita ere akatsa dela horrela funtzionatzea. Baina baita ere esaten dugu, gure ustez herri honetan akordioak ere behar dira. Akordioak ere behar dira. Zergaitik, ba, nola baita ere, jendeak faltan botatzen dut. Eta hemen badaude kultura politiko batzuk, nire ustez, herri hau bertebratzen dituztenak. Ez dut esango bakarri bi daudela, ero bestek ez dutela bertebratzen, baina, bueno, hiru probintzietan bederen badaude bi kultura politiko oso nabarmena, dira, ezker independentistarena eta PNV-rena. Komenigarria izango litzateke gutxinez gauza batzutan ados jartzea, ez? Eta horretan azken aipamen bat egingo dut, ez? Gure kultura politikoan, ez dakit oso herentzia latinoa ez den, gure zoritxarrerako, ero dakazu sekulako akordioa denetaz ados jartzen zarena, ero ez dakazu inongo akordiorik. Eta uste dut, ez dela tragedia bat ez edukitza akordiorik, eta are gutxiago akordioak edukitzea. Orduan, tarte horretan, uste dut, euskaldunak badaukagula aukera bat. Badaukagu aukera bat. Ez dakit, lehenengo zatian eta olatuaren lehenengo fasean ez dugu aprobetxatu. Eta da, frogatzea ere, hemen politika, ez dela Espainian egiten den politika berbera. Hemen kapaz garela akordiotara aritzeko. Eta Nafarroan egiten ditu. Eta Madrilen egiten ditu. Eta udaletan egiten ditu. Eta ez gera kapaz hori bera egiteko hiru probintzietako parlamentuan. Bueno, pues horrek ez nahi sartuko zergaitik, porque nik esango dut hori da, pero be, gurekin ez duelako ezer esan jakin nahi, eta badulako bere estrategia propioa. Baina beraiek esango dute ez, hori da, hauek beti ere dena eruzerrezean daudelako, hori, ez zaitu interesatzen ez da hori. Bai, akordioak aipatu dituzu, Madrilgo akordioak, eta herriontako kultura politiko ezberdinen joera. Ezker independentistaren kultura eta oinarriaren baitan, bere biziko impacto emozionala daukan elementuetako bat presoena da, behar bada impacto emozional gehien daukana, eta zentzorretan akordioak aipatuta eta aurrekontuak hor daudela, konpondu ingo da, hau zi abedo, konponbide klabetan jartzea lortuko da behingoz. Hori da gure xedea, ez, behingoan. Egia da azken asteta movimenduak ikusi direla, bai, guretzat beti ere ez nahikoak direnak, eta oso berandu datozenak, eta egia da posten garela, azkenean posten gara alde batetik ikusten delako beste dinamikatxo bat, eta posten gara gehien bat beraien familien gatik eta beraien gatik. Azkenean egiten den movimendu bakoitzak alibiatu egiten du familia baten egoera. Gure xedea hori da, eta ikusiko dugu aukera dauden ero ez. Buk uste dugu hori mai gainean egon behar dela, eta mai gainean horretan
azkenean pentsatu behar dugula ibilbide horri bat, inor kaltetu gabe, inor iraindu gabe, baina ibilbide horri bat fijatzen duna herri honetan epe jakin batean preso politikorik gabeko egoera batetara heltzeko. Jaldu egon behartzen, 10 urte pasatu dira. Eta oraindik harrigarriena da, oraindik jende Algezirasen egotea, hirugarren graduak oso gutxi izatea, jende gehiena lehenengo graduan egotea. Nik uste dut heldu dela momentu bat nun mundu guztia hasi da ulertzen, mundu guztia betikoa kenduta, honi irtenbide bat eman behar zaiola, ez? Eta bueno, guk oso garbi izaten diguna jendeari da guretzat hori lehentasun bat dela. Lehentasun bat, askok esango digute, besteen gainetik, ba, zuk aipatu duzun konzeptu bategatik, bai, guretzat bete behar etiko, humano eta emozional badelako, politikoatik haratago. Eta uste dut horrek herri honi beste perspektiba bat emango liokela, ez? Uste dut ez dela erretza izango, baina saiatuko gera. Eta esperantzarako ba, mantendu behar dugu aktitude bat, ez? Zerraitik, azken 10 urtetan beraiek erabili dutelako hori, ba, espreski mina egiteko. Ze zentzu daka eukitzea jendea mila kilometrotara? Pues mina egitea. Eta mina egitea nori, ba, sektore konkretu bati, eta uste dutelako horrek, ba, zama bat jartzen dula proiektu baten gainean, eta bueno, zama hori duen bitartean, ba, beste gauzatzuk ez ditu zera ingo. Uste dut azken movimenduak frogatzen dutela, egon daitekela beste gutxiene sensibilidade bat, ez? Baina, bueno, ni horretan oso zuhurra izango naiz, zen eta espektatiba faltsuak ere ez ditut irekin, baina uste dut, jendeari esperantza mantendu behar zaiola. Bai, zentzurretan aipatu duzu, helburu zehatz batzuekin mantendu dela azkeneko 10 urteetan indarrean dagoen espetxe politika, eta saiakera argi bat ere egonda, sektore ezberdinetatik relato bakarra inposatzeko. Esan genezake ez dutela lortu behintzat euskal jendartearen baitan, baina karo, urteak aurrera doaz, eta badira gatazka armatuaren gordintasuna lehen pertsonan bizizan ez duten belaunaldi berriak. Eta zentzurretan badago ere egun ariketa bat, ikusentzunezkoen bitartez egikaritu nahi dena, eta batetik bueno, literaturatik eratorria, baina bestetik Guardia Zibilaren kontakizunetik eratorria ere bai. Bai, baina nik uste torre frogatzen dula kezka beraiena dela, ez? Porque sekulako ofensioa egiten ari dira, bueno, hori eta gero batzuk negozioa bilatzen dutela, ez? Badera sortzaile batzuk, badakitenak, produktu determinatu batzuk saltzen dutela, ez? Eta batzutan krematistikoa izaten da interesa, ez? Baina hombre, Sánchez Corbirena ez da krematistikoa. Eta da, tipo bat, torturaz akusatu izan dena eta kondenatua, kontatuko digu euskaldunei errelatoa nolako izan duzen, ez? Baina gero arazoak dituzte, porque gero Rafael Bera ateratzen da eta bentazatu, eske esto era una guerra. Orduan, claro, errelatuak beraik badute arazo bat, nire ustez. Eta da, nola baitere, ez bakarrik ezker independentistarekin, baizik eta realitatearekin. Karo, Eusko Jaurlaritzatik hiru probintzietan ateratzen bada txoste bat esaten milaka torturatu egon direla, ba, beraiek hori ezin dute onartu, porque hori onartzen baldin badute, hemen zerbait gehiago egonda. Hau da, zaila iruditzen zait mantentzea hemen, bueno, efekto klimatologikoa gatik, egon dela gatazka bat, nun, jende bat, borroka armatoria txikitu zaio. Nik ikusten ditut horretan enpeinatuak. Baina relato bat bi eratan osatu daiteke, bata gezurretan oinarritua eta hori orain oso modan dago, baina horrek hanka motza ditu. Hanka motza ditu. Horrek Euskal Herrian ez ditu nolabaiteko ibilbide luzeak edukiko. Eta aldiz bagaude gu esaten duguna, ez? Gure galdera Espainiako ezkerrari eta eskubiari da 36-39ko gerraren inguruan zein da zuen errelato bakarra. Ezakazute, ez bidituzue, kontrajarriak erabat. Eta horrek ez du suposatu inongo arazorik. Ez, republikarrak badute bat eta fasistako beste bat, bale. Eztabaidatu gabe zein da nona, zein da txarra. Guk esaten duguna da, errelatu guztiak errespetatu behar dira. Eta ez da egongo errelatu bat, egongo dira errelatu bat. Zein da importanteena? Importanteena da, egotea kompromiso bat errelatu horretatik eratorrita esateko, berriz ezin daiteke gertatu. Eta hori da kompromisoa. Eta min guztia, sofrikario guztia, kaitortuak izan behar dira. Guk daukagu horretan eskaintza zabalena, eta esaten duguna da,
batzutan egiten dugun galdera da ongi etorriekin eta barrekin da. Gure postasuna beraien sufrikarioa da. Hori da gure galdera. Hau da, zergaitik da sufrikarioa beraientzat. Eta ez dut esaten, hau ero beste egin behar dela, ez? Baina onartu beharko duguna da, eta kokideek hildakoen senidek badute eskubidea negar egiteko eta oroitzeko. Badute eskubidea, eskubide hori debagatuta dago. Orduan, guk ez dugu esaten, ez, denek badaukagu guztion artean esparroman komun bat ez lehiatzeko, baizik eta elkar bizitza eraikitzeko, esan ez, sofrikari guztiak, relato guztiak, guztioiek kontuan hartu behar dira, eta bolkatu elkar bizitza proiektu batean. Zein izan behar da legatua datozen belaunaldientzako? Ezin daiteke berriz gertatu. Ezer, ez alde batekoa, ez bestekoa. Orduan, nik uste dut hori dela posizioa razonablea. Zuek eta hori ikin geratzen gara, arra dut egin, mila esker, plazer bat. Berdin, mila esker, gomida penagatik.